naturan inmertsioa deitzen da, gaurko parte hartzea, nolabait, eta ze gehiago naturan inmertsio bat egitea, baso baino batekin ez da. Nik hortan dihardut, eta da ongizateari begiratu zetorrela, inmertsioa egiten da baso bainoen bitartez naturan bertan. Berrikuntza bezala esan genezake, natura ohitua gaude kirola egiteko, edo interpretatzeko, edo hori oro har gaina euskaldunok oso joera handia daukagu mendira joateko, edo kirola egitera, edo kontaktua zuzena beti izan dugu. Baina da beste hirugarren ikuspegi batekin, beste begirada batekin natura edo baso erakusten diozu jendeari, eta pixka bat beti ere fokoa lehen esan dudan bezalaxe, ongizatiari eta pertsona hori inmertsio horren ondorenen, bai fisikoki, emozionalki edo psikikoki, hobekuntza hori igerri dezala behintzat. Eta hori berrikuntza bada, erabat. Bueno, hasteko esan lasai hartzeko. Ze 18 urtekin ere neronek ez nekien zer ez nuen nahi, nekien, zer nahi nuen ez nekien. Orduan, pixkat ikastezun guztiak balio izango dizu betirako, naiz eta gero oso bide ezberdinetatik eraman. Lanbideak, mota ezberdinak eta sortzen dira, ikasitakoak beti hor balioiko izango dizu, ze hor esperientzi ona izaten da, baina eramango dituela bide oso ezberdinetatik. Eta aukera ezberdinak irikiko zaizkiela, oso ezberdinak.